Egoiu izten, Korom auzo taldeak bizi trebetasuna kurtsoa gidatzen du. Jendeak teknika erabilgarriak ikasi eta irakasten ditu kurtsoan. Batzuk belaunalditan zehar iragandakoak, baina egungo teknologia garaian galtzeko zorian egon daitezkenak. Gaurko saioan, Angus MacDonald bere jakintza erakusten ari da. Patatak landatzeko diren lursail alferrak nola egiten diren azalduz. Tradizionalki, uhartearen ekialdeko lur eskasetan egiten ziren, baina gaurko erakusketa lur hobetan da, Homorreko mendebaldean. Lehenik eta behin, lursail alferraren tamaina eta itxura markatzen dira. Soka zati bat gida, Angusek marra bate bakitzen du soropilan zehar pala batez. Hurrengo urratsa lur zatiei bira ematea da, lursailaren erdirantz. Hau, kasron batez egin zitekeen, hankako goldea, baina Angusek pala baino ez darabil gaur. Bitartean, Jon Alekek lerro paralelo batean dihardu lanean, lursailaren beste aldean. Zorua erraza itzurtzen da, eta gizon biek ez dute asko behar alde biak bukatzeko. Ondorengo egin beharra lursailaren erdialdea betetzea da. Orduan, lursail alferra osatuta dago, naiz eta lekuz kanpo egotearen itxura eman, uharteko sartaldeko alde emankorreko majerrean. Korom trebaketa gunea bera, uhartearen sortalderantz urrunago dago. Lurzorua gogorragoa eta harritsuagoa da, baina gunetik hurbil hainbat lursail alfer egiteko konpondu dira, eta patata batzuk landatu dituzte dagoeneko urtean lehenago. Bizitrebetasunak taldearen beste proiektu bat, zentroko zelaietan zenbait zuhaixka landatzea da. Txoriak eta intsektuak erakartzeko da hori, eta bertako bizi aniztasuna babesteko horren bidez. Lurzorua hain gogorra izan da, ez da lan oso erraza. Urtean aurrera patatak hasi egin dira. Jasotzeko prest daude orain. Baliteke usta ikusgarria ez izatea, baina landatutako lurra ikusita, eta gogoan izan da inolako ongarririk ez dela erabili, ez dago batere txarto. Bat edo bi handi daude haien artean, eta Koromeko gainerako lankide eta ikasleekin banatzeko beste ere bai, eta janari gozoa egiteko.